Neurri batean esan daiteke banekiela. Baina enuen onartu nahi. Ta batean zerbaitek klik egin zidan. Ezin nuen horrela jarraitu. Oso ausarte izan zara. Sentitzen dut guk lehenago ikusi ez izana. Lasai, etzen erraza. Ni nintzen ukatzen lehena. Gurasoekin hitz egin duzu? Eta zer egin nahi duzu? Orain dena ahaztu nahi dut. Hori da nahi duden bakarra. Ulertzekoa. Hemen, ala gurasoak zure bila etortzea nahi duzu. Geratu naiteke. Orain arte galdu dudan guztiaz gozatu nahi dut. Jakina, pitxin. Guregatik arazorik ez. Eta manexi buruz ez kezkatu. Kanporatuta dago. Berrizu da ondo pasatzera gatoz, Dantzatuta bestera ikasteko asmoz, amets berria ezagutu, maitasun hitza xuxurlatu, izarazpia oiuratu, entzun orain zu. Ezinekin noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen. Batzuk ez gara basakadiko gume motoak. Zerua da gure muga bakarra. Gazta gara, ezinekin non dagoen udarik onena, gauza gertu da hau entzungo azena bestera. Ezinekin noiz datorren udarik onena, bat bi hiru lau bazen. Nik ez dut ezer txarrik egin. Hau nien eskalagunaren eta nire arteko kontua da. Uste baduzu ez duzula ezer txarrik egin, burutik eginda zaude. Ta saioa ez da zuren eskalaguna. Gon, atzoko istripu bat izan zen. Konponduko dugu. Hau ez da atzokoagatik bakarrik. Ta ni ergela izan naiz ikusi naiz izateagatik. Ziko alduzu nire motxila bakean. Ni enoa hemendik. Haren ondarea errespetatzen baduzue, gure boikotarekin bat egiteko eskatzen dizuegu. Ez joan omenaldira, ez ikusi eta ez kolaboratu fundazioarekin. Gurekin zaudete? Neurala. Nola egin izan ditau? Zuri? Eta niri zer? Honek oso gaizki usten hau zuzendari moduan? Espero dut inork ikusi ez izana. Manesekin nahikoa izangoz bagendu bezala. Bide batez, Manesen gurasoek erantzun dute? Begira, orain bidali didate mezua. Eta, noiz datoz bere bila? Maitane, ez. Kepa Etxaide fundaziotik. Udalekuaren jabeak. Bai? Bai, jakina ulertzen dut. Baina orain ez da une egokia. Sentitzen dut Jose Mari, baina kontu garrantzitsuago bat dut orain zain. Gero hitz egingo dugu. Ados? Eta zer da bideo nazkagarri hori baino garrantzitsuagoa? Ez dela une egokia, krisi betean gaude. Arazo potoloa daukagu. Norbaiti geratzen zaio oraindik marmelada kutre horretatik pixka bat? Niri. Ezen duzu nistu. Nik ere ez. Sirope arroxa honi marmelada deitzea legearen aurkako. Zertan ari da oraindik hemen? Ez altzuten kanporatu. Eskerrik asko etortzeagatik. Sortu den arazotxo bati buruz hitz egin behar dizugu. Manesen gurasoei deitu diegu semearen bila etor daitezen. Baina momentuz ezin dute. Australian daude oporretan. Beraz, denbora pixka bat beharko dute itzultzeko. Australia. Dakizun bezala urruti dago. Oso urruti. Baina, zu ez kezkatu. Semearen bila datozen bitartean, zuek biok topo ez egitea zarduratuko gara. Ondo iruditzen zaizu? Ez dizuet arazorik sortu nahi. Ez. Arazorik bat ere ez. Gure lehentasuna basakabin zu eroso egotea da, pitxin.
Zerbait behar baduzu saioa, edo zer gauza behar baduzu, esan guri bai. Eskerrik asko. Bueno, ondo azaldu diogu, ezta? Aizue, eta aurpegi horiek berriro jarri dute atzoko giala. Manex, joango gara beste mai horretara. Eta guk nola jokatu behar dugu? Ez diogu hitz egingo? Argi dago denok babestu nahi dugula saioa. Baina ze gertatzen da erroduna zure laguna, edo zure familiakoa denean. Tipikoa. Ezkutatu egiten da. Nork ez dauka inoiz aipatzen ez den osaba komplikaturen bat. Dirua ematen zaio, arazorik sorreztezan eta urrutira bidaltzen da bizitzera. Urrutira diozunean, martera esan nahi duzu, ezta? Abera txakain arraroak zarete. Barkatu, nola zen zure izena? Hortaz, zer egingo dugu? Hitz egin, ez hitz egin? Ez dakit, erabaki zaila da. Bai, baina hau berriro ez gertatzeko gaizki jokatu duela esango dioten lagunak behar ditu. Aldatu ahal izateko. Kaka. Kaixo, badakizu zerbait ertzaintzari buruz? Ez da une egokia. Zer gertatzen da? Baitan ere mezua. Badirudi izarren eta besteen bideo birala egin dela eta gainera manexen arazoa dago. Baitane gaixua marroi ederra jaten ari da. Nire erruz. Ze? Ez. Zuk ez duzu errurik? Ja, ziur. Badakizu gauza bat? Ertzaintzarekin hitz egiten ari naiz tarteka, eta uste dut aurrerapen handiak egiten ari direla. Benetan? Eskerrik asko. Oso ondo portatzen ari zareten irekin. Hierrira Andrez ezagun baten gatik negar egitera eraman zintudan egunaren gatik diozu. Une horretan ez, baina orain oso barregarria iruditzen zait. Nire bizitzako hankasartzerik handiena izan da. Eskerrik asko. Kaixo, orain ezin dizut erantzun. Edo zer gauzatarako, utzi mezu bat, agur. Kerman Garazi Arrizabalaga naiz berriro. Ezer berririk badakizue? Eskerrik asko. Ui, barkatu. Nora zoaz? Enkargu bat egitera. Alkandora jantzita? Ados, harrapatu egin nauzu. Banku bat lapurtzera noa. Dotore joan, barda, ezta? Kafetera pare bat ekarri. Eina. Zure gurasoekin hitz egin dugu, eta hemen geratuko zara zure bila etortzen diren bitartean. Esan dizut. Zer egingo digu ba? Itxaron, ezain azkar. Kanporatuta zaude oraindik ere. Ordutegi batzuk ezar dizkizugu, saioarekin topo ez egiteko. Broma bat da, ezta? Besteek baino ordu bete lehenago bazkalduko duzu. Igerilekura eta entxegu gelara joan zaitezke, baina besteek beste jarduera bat egiten dutenean. Horrek ez dauka zentzurik. Hemen zauden bitartean zurekiden elkar bizitza ona ziurtatu behar dugu. Beraz, oso garrantzitsua da zuk zure ordutegia errespetatzea. Eta ez badut errespetatzen? Nirekin joan daiteke etxera. Adinez nagusia naiz eta arduratuko naiz. Ez dut hemendik inora joateko asmorik. Are gutxiago zurekin. Mila esker, Gontzal. Baina ez da bidezkoa zuk manexen okerrak ordaintzea. Ezarritako egutegia betetzen baduzu, gera zaitezke hemen gurasok etorri arte. Mila esker. Ez dago kartetan irabaziko didanik. Hori ikusteko dago. Gero beste joko batean, honetan oso txarra naiz. Kaixo. Saioa, oraintxe jakin dugu. Xeri lasai, zer modu zaude? Ba, hobeto egon izan naiz. Eskerrik asko. Badakizu ez zaudela bakarrik, ezta? Lehenago egin behar genuen zerbait. Igartzen hasita geunden zerbait etzegoela ondo. Eskerrik asko. Hitz egin dezakegu beste zerbaiti buruz. Ikusi duzue boikotaren bideoa? Bisita mordoa dauzka. 20.000? Wow,
Eta goraka. Ama sutan egongo da. Eta baitan, damututa egongo dira. Bideo hori ezabatu behar duzue. Ez da bidezkoa egin dutena. Asteak genera matzan entxegoak egiten. Nik eni zuen postuak kendu nahi. Ados, Eta zergatik aukeratu zaituzte? laguntzeko. Basakabitik eraman behar ninduten, eta denbora behar nuen. Denbora? Zertarako? Nire ama bilatzeko. Zure ere oporretan dago, baldakizue mugikorrak asmatuta daudela. Nire ama biologikoa. Nire adopziozko gurasoek beti gezurra esan didate. Eta zerbait eskutatzen dute. Egiaren bila nabil. Badakit ez zaizuela axola nire bizitza. Baina errua ez da Leire eta Maitan erena. Oso gaizki portatu gara Laiarekin. Umen mimatua zelakoan eta amaren bila zebilen. Aha. Eta gero saioa dago. Oso gaizki pasatu dut, ez dugu ezer egin. Galerak dauzkagu berriz ere. Estrategia berria behar dugu. Entzun duzu esaten ari naizena? Lagun desastreak izan gara. Berdin zaizu? Bizitzak aurrera jarraitzen du. Negozioa utzi egin beharko genuke. Oso divertigarria zara. Ez zara benetan ari. Bai, lagunek behar nautela sentitzen dut. Eta nik zer? Zuetzara nire laguna. Gogoratzen? Hori ezin da ahaztu. Ni zure bazkidea naiz eta hori askoz ere garrantzitsuagoa da. Utziko diozu une batez zeure buruan pentsatzeari. Enaizari neure buruan pentsatzen. Boskoko daukat buruan, hori da lehentasuna. Bani, banoa. Ados, ez daukat zure beharrik. Ez da nik zurerik ere. Oso mundu desberdinetakoa gara. Eta honek funtzionatu ez badu, ez da nire errua izan. Nirea ere ez. Beste egun bat, sofan etzan da zure mezua. Heldu behar da ez da iritsiko. Galduko dira gure gauak, gertatu ez direnak mila histori polit, idatzi altzirenak ez dira iritsiko. Udari gabe badakizu zure bai da
nire ordua da. Badakit, zurekin jolastera etorri naiz. Ondo zaude? Bakartuta naukate. Gaitz kutsakorra banu bezala. Zuri ze iruditzen zaizu. Ulertu egin behar duzu. Saioari egin diozuna oso larria da. Xake? Wow. Nire laguna zinela uste nuen. Laguna naizelako esaten dizut. Saioak gaizki pasatu du. Eta lasai egotea merezi du. Saioarekin gaizki portatu naizela uste duzu? Aleak burua jandizue guztioi. Ez, egia da. Ez, sekulako mutilaguna izan naiz. Bestela galdetu berari. Ez da beharrezkoa. Zuen arteko amoztu du. Badakizu gauza bat, ez dago da sermoik gehiagorako asterik. Bai, Josemari, barkatu, bai, barkatu. Bai, Josemari, barkatu, bai. Ados, zerbait jakitelakoan deitu. Berriro barkatu, Josemari. Zer esan dute jabeek? Kepa Etxaide fundaziokoekin hitz egin dute. Ez daude bat ere gustura. Fundaziokoek oraindik ez dute erabaki, baina agian gala, beste leku batean egingo dute. Burdintxo hemen geratuko da bintzat, ez? Burdintxo hemen geratuko da, ez da? Hitz egin dezakegu. Izar lanpetuta gaude. Badakigu zergatik aukeratu zenuten alaia. Ez duzu zertan orain egin. Zenbat eta lehenago, hobeto. Itzuliko diozu, mesedez. Bai, jakina. Ez kezkatu. Eskerrik asko. Denagatik. Lagunak horretarako gaude. Lasai utziko zaituztet. Ze, garbiketa egiten. Gutxi gora bera. Ba, hau duk manexen guztia. Zer moduz dago bera? Oraindik ez duen jabetu egindako minez. Saioa asko sentitzen dinat. Oso haserren nagon berarekin. Baina nere buruarekin ere bai. Ikusi egin behar ninan. Bi gaituk orduan. Muga gehiago jarri banitu bat. Ei. Nik ez daukan ezeren errurik, Atorrona. Gontzal. Manes zuan pornoa ikusten zuena. Zer? Ikuste kalte egin diola. Mesederik ez behintzat. Eta zer gertatzen ari zen konturatu nintzenerako, ez zegoen atzera bueltarik. Alaia kontatu digu. Haserre jarraitzen duzu oraindik? Ez, alderantziz. Zutaz oso harronago ama. Benetako premia zuen norbait jarri zenuen aurretik. Poste naiz, pitxin. Lehenago ikusi itzana lagungarri izango bazen ere? Lasai, bideoa kendu dugu dagoeneko. Eskerrik asko, baina biralizatu eginda. Fundaziokoek ikusi dute? Eta gala beste leku batean egitea pentsatzen ari dira. Benetan? Ama, sentitzen dut. Atzera itzultzerik izango banu, itzuliko nintzateke. Haina sarrenengoen. Normala da. Maitasunak sumindurara eramaten du. Sumindurak gorrotora. Gorrotoak sufrimendura. Eta azkenik, alderdilunera. Maitane, hori Star Wars da. Eta Yoda maisuak arrazoia dauka. Zu ez kezkatu. Dena konpontuko da. Amaitu duzu? Bueno, hemen beste ordu erdi bat gehiago egoteko eskubida daukazu. Wow, zorionekoan, Tori, hau ekarri dizut. Eta hau? Zertarako? Irakur dezazun? Behartu egingo nauzu?
Behartu oso itzitsusia da, irakurtzera animatzen zaitut. Paso. Gela noa, utzi dezaket, ezta? Eta kapitulotxo bat irakurtzen baduzu, agian gustatuko zaizu. Kaixo, orain ezin dizut erantzun. Edozer gauzatarako, utzi mezu bat. Agur. Egunak daramatzat zuri deika eta ez dut lortu, zurekin hitz egitea. Lanpetuta ibiliko zarela pentsatzen dut. Lehenago deitzen ez badidazu, gero berriz deituko dizut. Eta hartzen ez badidazu, komisariara joango naiz. Agur. Apa. Apa. Zer moduz, bankuko lapurreta? Zaiga izan da? Kurrikuluma bidali nuen lekuetako batetik deitu diate. Elkarrizketa bat egitera joan naiz. Hori hona da, ezta? Kontua da hartu egin nautela. Beretan, zorionak. Pozik egongo zara. Oso. Merezi duzu. Eskerrik asko. Zera, nik lanera itzuli behar dut. Jakina. Posten naiz. Benetan. Banekien lanera itzuliko zinela. Gaur, pisto bisisuasa daukagu. Nire gauza jasotzera etorri naiz. Ah, banekien, broma zen. Eltze hori erabili behar duzu? Bai, zergatik. Ez. Ez errez. Piperra Juliana eran moztu. Erabili baratxuri bat frijitzeko. Gatz pikin bat bota. Ups, azukrea zen. Astakirtena, utzi niri! Bikain, erritmo hartu behar da. Bestela ezingo diegu gaurko eskari guztiei erantzun. Enauztu engainatuko. Bakarrik moldatu beharko duzu. Araztorik ez. Primeran moldatzen ez du gabe. Nora zoaz? Igerilekura. Ordu honetan ezin zara igerilekura joan. Denek ikasi alduzu orain nire ordutegia. Etxera, no? Ezin zara etxera joan. Izu, Lore Saintxo. Esartu honetan eta zure landarez arduratu. Ados? Banaiko nuke, baina ezin dut. Zu bezalako ume mokoen erruz. Orain alde egiten baduzu, salaketa jarri beharko dugu desagerpenagatik. Ez zara nazkatzen bazterrak nahasten. Berdin zait. Pazientzia agortzen ari zait. Itzul zaitez zure gelara. Noiztik axola zaizu ikasleok egiten duguna. Utzi behingoz mutri zintzoaren antzezpen hori. Ez da sinesgarria. Beraz, barren eraino sartu dugu hanka. Ta omenaldia arriskoan badago, alaia? Bai, alaia ere bai. Kaka, ez da bidezkoa. Zuekin hitz egin behar dut? Ez, itxaron, guk hitz egin behar dugu zurekin. Hanka sartu genuen bideoarekin. Ez genekien zure kontua eta bideoa viral bihurtu da. Eta Kepa Etxaide Fundazioa omenaldia bertan bera uzteko aukera aztertzen ari da. Ta omenaldirik ez badago eta zure psikologoak jakiten badu. Basakabitik eramango naute, badakit. Baina niri baino kalte handiagoa egin die bideoak beste batzuei. Pentsatzen egon naiz eta zure amak eta Maitanek lagundu egin zidaten. Eta orain haiei lagundu behar diegu.
Beste bideo bat egin behar dugu, denok batera. Aurrekoan esan zenuten, sakabi penagarria dela, ezta? Orain kontrako asko konbentzitu behar ditugu. Baina... Bai, lortu dezakegu. Denok batera. Zer diozuzuk izar? Lortuko dugu. Pistoa bere puntuan dago. Bikain, oso fina. Usain hau? Barbakoarena? Sua! Sua! Kakazarra! Pika! Nire begiak! Itxu geratu naiz! Sukaldari izatea Botswanan safari bat egitea, baina arriskutsuagoa da. Ziur hau kantatu nahi duzuela? Guai dago eta lan asko aurreratuta daukagu. Azkenean amaren partiturak zerbaitetarako baliagarri izango zaizkigu? Bai, beraiekin eskulanak egin behar baditugu ere. Ez da bidezkoa. Zuek kantatu nahi zenuten eta lan handia egin duzu horretarako. Urte osoa daukagu abesteko, baina zuk orain abestu behar duzu. Horrela Leireri eta Maitaneri lagunduko diegu. Eta zuri ere bai, espero dut. Hori bai, tonu erdi bat desafinatzen baduzu, ama konturatu egingo da. Lasaitasun handia ematen dira zuen. Alaia, esan didate hemen... Zer gertatzen da? Ez, berdin du. Gero hitz egingo dugu. Bueno, ze, hasiko gara? Eta zuk partiturak irakurtzen ikasi duzu? Ikasten ari naiz. Love is in the air. Nola utzi diozu igerilekura bakarri joaten? Kontrolatu egin behar dugu. Leire, relax, psikologia ikasian ez da badakit honetaz. Manexek doluaren 5 faseak pasatu baretu eta hobe espazioa uztea. Beraz, Manex dolua pasatzen ari da? Oso erreakzio ohikoa da norbait galtzerakoan, bere kasuan saioa, psikologiako lehen maila. Eta ze fasetan dago? Lehen fasean, ukazioa. Ez du onartzen gertatutakoa eta ez du uste ezer txarrik egin duenik saioan eskalaguntzat du oraindik. Gero datoz, sumina, negoziazioa, depresioa eta azkenik onarpena. Eta gu koparitu diogun liburua azken fasera lehen bailen iristeko da, ezta? Horixe, baina ezin dugu oraindik emaitza handirik espero. Kosta egingo zaio ukazioaren fasetik ateratzea. Non dago Manex? Ui, agian oker nengoen. Uste dut lehen fasea gainditu duela. Ze fase dagoki orain? Sumina. Bueno, ez da ingaizki atera, ez da? Enpasteak ere dardarka izan ditut. Baizera, oso ondo kantatu duzu. Uste duzu ondo aterako dela? Espero dezagun, zeren bestela zelo mordoa galdu dugu alferrik. Agustia zure errua da. Bizitza izorratu idazu. Manex, ezin duzu hemen egon. Denak jarri dituzu nire aurka. Hori zeuk bakarrik lortu duzu. Ze? Manex, mesedez. Lehenengo egunetik diazu mania, eta ezak gelditu nahi zenuen egin duzun arte. Arazo bat daukazu, eta erruan niri botatzeak ez dizu lagunduko. Ez tokan nien eskala honeekin eztabaida txiki bat izaterik ere, hori da nire arazoa. Manex! Begira zeure buruari. Normala iruditzen zaizu? Saioa, maitia. Nahikoa da, amaitu da. Saioa. Segi zure gelara! Aurrera. Zer esan nahi zenidan lehen?
Pozen baten dit, zure lagunekin barrez ikusteak. Arazi, zerbait irtatzen da. Zer gertatzen da? Ez dakit agian tontakeria bat da. Baina ertzaintzari etzaio ondo iruditzen Maixa ezagutzen zuen emakumearekin kontaktatzea. Zer? Zeragatik? Uste dute ez dela protokolo zuzena. Horrek ez dauka zentzurik, nola ikertuko dute bestela? Ez dakit? Beraiek dira adituak. Baita zera ere, beraiek egiten ez badute ni neuk egingo dut. Maitane, zerbait pentsatu behar dugu. Ezin dugu horrela jarraitu Manesekin. Eta gela batean sartzen badugu? Hori da, giltzapetuta. Eta ate azpitik janari emango diogu. Eta gero, ateratzen denean, eskuak eskubordinekin lotuko dizkiogu. Maitane, hau ez da kartzela bat, eta gu ez gaude prestatuta horrelako kasu baterako. Agian Gontzali eskatu beharko genioke berarekin eraman dezan. Ez da bidezkoa. Ba ez dugu lasailorik egingo Manex hemen dagoen bitartean. Importanteena da saioa lasai eta seguro sentitzea. Eta Manex hemen egonda, Gontzali eskatu beharko diogu. Posible alda? Arazoaz. Gon! Hau sustoa. Zertan ari zara? Ta zu, ni espiatzen. Manex. Lasai, komunera noa. Ja, eta ni pinu batetik erori naiz. Ados bai, saioarekin hitz egitera noa. Zer? Ez da pentsatu ere. Atzoko argitzeko da, besterik ez. Ja, eta bere gelan sartuko zara, gau ez da baimenik gabe. Bakit horrela esan da, itxura txarra duela. Itxura txarra du, ideia txarra delako. Gon, ez didate gusten berarekin hitz egiten, eta esan egin behar diot atzokoa ez dela berriz errepikatuko. Maite dut. Manex, uste dut ez duzula ulertzen. Ez, zu zara ulertzen ez duena. Pasatu baldin nintzen, maite dudalako izan zela esan behar diot. Barkatuko hit, badakit. Ez zaitu ikusi nahi. Hori ez da egia. Berak esan dizu. Venga, guazen ohera. Badakizu honena dela. Kaixo Biriki. Bai, dena prest daukat. Bihar entregatuko dizut eskultura. Ze goiztiar zabiltzan? Izoztuta dago, abixatzen dizut. Kakati? Basalto egin, ausartzen bazara? Ba bai, hotxamar dago bai. Nor da kakatia orain? Egunon, nire igerileku ordua da. Bai, jakina. Neukan guztia zen amets bat, beti egoten nintzen, are
mantxo zihun denbora niretzat leioan jarrita euriari begira eta jendeak zion mutil horrek amets bat bakarrik dauka. Baina egun batin esnatzerakuan txantxan gorri bat ikusi nuen gelan ta gero beste bat ta beste bat inguratuan nengoen txantxan gorria gelako zapallan txantxan gorria gelako zapallan tararara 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 orain herritik mutil bat falta da ez dago inor bere etxeko leioan baso iunetan dabile galetan txantxan gorriak bezala Orain badu bihotz nimino bat eta biegal euriz bustiak bularratu ere gorri kolorekoa eta txantxan gorria da txantxan gorria naiz baso ilunetan bete zait ametsa baso ilunetan txantxan gorria naiz baso ilunetan bete zait ametsa txantxan gorria naiz txantxan gorria naiz egal egiten egal egiten egal egiten egal egiten egal egiten Aurrekoan komunikatu bat egin genuen informazio guztia izan gabe. Basakabiko zuzendaritzak gure babes osoa merezi du. Kepa etxaide oso harro egongo zen Leirez eta Maitanez. Geu gauden modu berdinean. Horregatik, eskatu nahi dizuegu omenaldiarekin kolaboratzeko. Eta aukera! YouTubera igo dugu eta fundaziora ere bidali dugu. Bisita ugari ditu. Ez lehengoak adina, baina... Baina espero dugu pare bat egunetan berdintzea. Oso ondo, orain, axola azpazaizue gauza importanteak ditut egiteko. Baina... Gustatu zaizu? Aha. Eta? Gustatu zaio? Ez dakit. Izarreko beto ezagutzen du. Ez dakit. Arrastorik ere ez. Normala da xerregotea oraindik. Sakon sartu genuen hanka. Jo, nik toki guztietara igo dut. Kaka. Zer gertatzen da? Ez. Ez errez. Ziur zaude? Amari buruzko berriren bat? Ez. Ez errez. Lasai. Laster izango duzu albisteren bat. Eskerrik asko. Ni bano. Man izena bezalako kasuetan espezializatutako psikologo. Leire? Zuere muki egin zabiltza nik sekulako alergia daukat. Ez. Hortaz? Bideoa. Beste bideo bat egin dute? Bai. Hain negargarria da. Zoragarria da. Ah. Nire alabak, denek oso
Oso gauza politek esan dituzte. Hortaz bikain. Eta zuk ze esan diezu. Ez errez. Ez zaita xola, kamiseta muki zikintzea, baina zapi bat beti aukera hoia da. Apa. Dena ondo? Bai. Eta? Ze modu zure lan berria? Ondo. Ziur? Zerbait gertatzen bada konta diezadakezu. Esan dizut dena ondo dagoela. Barkatu. Barkatu, Garazi. Eta noiz hasiko zara? Datorren hilean uste dut. Ez dirudi oso pozik zaudenik. Arazoren bat? Ez baizera. Guaiago lana. Lore zaintzako denda batean, eta oso jatorrak dira. Pauso handia. Bilatzen ari zinen bizitza berri horretarako, ezta? Bai, jakina. Posta nahi zuregatik. Bordea. Eskerrik asko. Garazi, baduzun etxo bat? Bai, jakina. Zerbait proposatu nahi izugu. Bosko, erreusaina dago, ondo zaude? Ez da, Ester, dena kontrolatuta da. Ikusten dut, bai. Keztatu ukitua eman diot besterik ez. Urrutitik usaintzen da. Zertara etorri zara? Kritikatzera? Ikusi duztu WhatsApp taldean jarri duguna. Bai, eta? Ez zara etorriko? Benetan? Ez dakit konturatu zaren, baina oso lanpetuta nabil gure negozioa salbatzen. Zure lagunek behar zaituzte. Baita nire bezeroek ere. Zeuk ikusi. Eta zurrusta hori ez da bitxisuaz bat. Egile bizizuaz bat da. Garazi. Ze esan behar zenidan? Zure lagunak guri laguntzera etorri direla. Zuk bideoarena konpontzen lagundu zenigun eta guk zure ama aurkitzen lagunduko dizugu. Maixa topatuko dugu, bai, ala bai. Sare sozialetan gabiltza haren bila. Sartu eta dakiguna esango dizugu. Ikusi egin behar zaitut. Barkamena eskatu nahi dizut, aurrez aurre. Besterik ez. Hemen instan baztertu eta begiratu ditugun profilak apuntatzen ditugu, ezta? Hori da. Aizue, badakizue Maixa Zabala bat dagoela Argentinan? Baina ez du bat ere antzik. Ba, eskerrak urruti xamar dagota. Honek zia ematen du. Zagertatzen da. Idatzi egin dizu? Bai. Hori ez da gondo. Erantzun! Barkamena eskatu nahi didala dio. Badakizu nahi duena dela zurekin geratu eta zu berriro nahastea, ezta? Baina kontua da, pena ematen diala berak hemen denokin egoteko aukerarik ez izateak. Pena? Tratatu zaituen moduan tratatu eta gero? Azkenean igatik ez balitz bera hemen egongo zen, laguntzen. Laguntzen, niri, ez dut uste. Ez dakit. Nire pixkat zerago izango banintz, neu ere naiz behar bezaina diegon. Saioa, ez zaitez errudun sentitu tratu txar jasotzegatik. Man ez da errudun bakarra. Baina ondo geundenean oso jatorra eta maitekorra zen. Gontzalik ezagutzen duk. Ez uste ninen bezain ondo. Eta hortaz, zergatik sentitzen dut bere falta. Oraindik maite duzulako, nazkagarria izan den arren.
Ta zer antzungo diot orain. Norbaitek min egiten dizunean, eta Manesek min handia egin dizu. Honena da pertsona horrekiko harremana moztea. Kontakturik bat ere ez. Hori da honena bientzat. Arrazoi duzue. Ze? Blokeatuta? Ez. Amaisak ez digu erraz jartzen, Dagoeneko ez dakit non begiratu ere. Eta Instako profilik ezpadu? Begiratu duzue Facebooken? Ama askok erabiltzen dute. Begiratze azkarra den nahi duenean. Lastima hori hain gutxitan gertatzea. Badaukat, Maixa Zabala beheko gidoiarekin. Erraza. Egia da, bera da. Ez du ez erigo asken 7 urteetan. Eta ez da bere helbidea agertzen. Argazki mordoa dauka. 800? Benetan? Alaia, ez dakit hau jakin nahiko duzun, baina 2010an Benidormen egon zen oporretan. Begira, badagozu baino arruntagoa den jendea. Eta arrain batzuek oinetako gogorguneak jaten dizkizuten toki horietako batera joan zen. Kalearen izena daukat. Argazki honetan ateratzen da, etxe aldaketa badela dirudi. Jose Miguel Barandiaran kalea. Hori 3 bat da? Barandiaran 3. Badaukagu, Alaia. Lortu duzu. Lortu dugu. Eskerrik asko. Amaren helbidea dauka. Ze ona Alaiarena. Pentsatzen dudan bakoitzean, Imaginatzen, urtebetetik gora zeraman bila. oso gogorra izango zen berarentzat. Zegingo zenukezuk bere lekuan. Agian ez dira guraso biologikoak, baina maite dute eta zaindu egin dute. Ama biologikoak aldiz abandonatu egin zuen. Ez dakit. Enuke egoera horretan egon nahi. Nik ere ez. Ikaragarria, zerbaitetan ados gaude. Horretan eta beste zerbaitetan, nire ustez. Hitzordu bat proposatu nahi didazu. Hitzordu bat, ez flipatu. Zer moduz buelta bat bizikletan. Lehen baino bat hartzeko gogoarekin geratu naiz. Zu ez? Aurpegia, ala gurutzea. Aurpegia, bizikleta. Gurutzea, igerilekoa. Txampon horrek zuk nahi duzun aukeratzen du beti. Harrapatu egin oso. Aspaldi harrapatu zintudan. Eta esan, zuk zer nahi duzu. Hortzelekua aireari! Ze aire? Pasio hau oso zabala da, eta ez da beharrizkoa hain itxatxita ibiltzea. Nahikoa nahi gabe izan dugu harreman batekin. Hemendik aurrera, debekatuta maite mintzea. Zer gertatzen zaio Maitan eri? Ziur zaude, ez diozula lehenago hartzaintzari bisatu nahi. Ziur, lehen joan nahi dut. Ondo iruditzen zait. Aia! Zure unea iritsi da. Zortean. Dena ondo joango da, ikusiko duzu. Ez epaitu oporretan Benidormera joateagatik. Aspaldi izan zen. Bosko, ez da guztu baino klasistago eta patetikoago izaterik. Zer egin dut orain? Ez dute zer esan argazkian jantzita zer eman arropa merkeari buruz? Eskerrik asko denei, ez dut inoiz astuko niregatik egin duzuena. Alaia, sortean. Nola dakigu azken 7 urteetan ez dela etxez aldatu. Ez dakigu. Gurutzatu ditzagun atzamarrak. Ez dut imaginatu ere egin nahi ze orduri egongo den Alaia. Zerbait gertatzen da?
Zerbait esan behar dizuet. Eta ez da erreza. Erre usaina sentitu baduzunik ez daukat zer ikusirik. Bideoari buruz da. Lehen esan ez dizuedan zerbait dago. Ikaragarri gustatu zait. Benetan? Suspensearen benetako erregina zara. Benetan, galarako perfektua da. Oso harro nago zuetaz. Guztiz harro naukazu guztiok. Esaiezu sentitzen duzula lehenago konturatu ez izana. Bai. Batzuetan kosta egiten zait horrelako gauzak adieraztea. Bai, badakit bai. Baina, denok elkarrekin lortuko dugu. Eta bestela ere, ez dut inoiz ahaztuko egin duzuena. Aupa, Leire. Gora baitasuna! Barkatu. Fundaziokoa da. Bai? Bai. Bai, noski. Jakina, bai. Ulertzen dut. Eskerrik asko ditzegatik. Gala basakaben izango da! Gora baitasuna! Ekarri duzu? Ekarri hona. Nasekaka dau. Sinadura falta da. Anerra hau faltsua da. Sentitzen dut. Ezin dut. Ezin duzula? Tori, hau da aurreratu zenidan dirua. Zer? Dena dago, begiratu nahi baduzu. Hau ez da jolas bat. Ezin duzu atzera egin orain. Hobeto pentsatu dut. Hobeto pentsatu? Beitu, ze jatorra. Eskultura nahi deet, eta oraintxe! Ezin dudala esan dizut. Leku hau gustatzen zaizu ez da. Jendeari kariñoa hartuko zenion. Jatorrak ematen dute. Lastima izango litzateke beste pertsona bat etortzea lan egitera, eta esan dezagun nahi gabe, norbaiti min egitea. Ez da okurritu ere. Badakizu hortaz ere egin behar duzun! Enekin hemen zaundenik. Aukeratzerik benu bezala. Begira, Manex. Lehen ez dugu hitz egiterik izan. Eta esan nahi dizu saioarekin oker jokatu duzula. Baina hitz egin nahi baduzu... Biane, behar dudana da bakean utzen azazuen. Bai, tira. Zein da Boskoren oia? Gauza bat aztu zaio eta ez zaita isola ezkara lagunak eta ezer, eta berez ez diot inolako... Hori... Jakina, ezin zen beste bat izan. Nabarmen egin. Hobe... Borkoaren azpian. Boskoko kontaduria sekretuak. Benetan? Ze? Ezerrez, ezerrez. Zer? Ez dut ezer esan? Zer egiten duzu nire gauzei begira? Zuetaz paso egiten dut. Komunera noa. Boskokoren kontaduria sekretuak? Ez dira benetakoak, nire aitak ikusteko dira. Zuraitak? Zer lotura du zuraitak honekin guztiarekin? Ados, onartzen dut. Nire aita txundituta utzi nahi nuen bere enpresako CEO izendan aztan. Eta Boskoko eta kontu guztia berarengatik izan da? Etzen nuen pentsatuko zuregatik egiten ari nintzela. Elkar gorrotatzen dugu gogoratzen. Gauzak horrela dira, merkatua da. Ez din ezer hoberik espero zugandik.
Hor da. Prest? Urte bat daramat honetarako prestatzen, beraz baietz espero dut. Dena ondo joango da. Hala espero dut. Garasi. Benuen hau egiterik izango zu gabe. Eskerrik asko. Gero emango dizkidazu. Nola egin nahi duzu? Ez dakit, txirrina jo eta maizaren gatik galdetuko dugu, ezta? Itxaron. Bera da. Guazen. Alaia, aurrera, hau da unea. Ezin dut. Zer? Ez duzu lertzen. Aurrak, ni, hemendik alde egin nahi dut. Alaia, Alaia. Printzesa,